Gaurko platera izango dira bi plater. Alde batetik egingo dugu azen hori jopatea, eta bestaldetik egingo dugu baba ganus, edo albertzinea patea. Bueno, ba, dena txikituko dugu. Batetik azen hori joa, anakardoa, eta gaz pixka. Txikituko dugu. Horren daukagu albertzinea gordinik, baino egosi behar dugu, modu batean. Alde dugu labean egin, baino kepri bakarra daukat, orduan ez dut labea erdiko, egingo detena da mikrobinean egingo dugu albertzinea. Orduan, zurkoina kendu diot, eta egingo dut, da, zulatu pixka, bestela estanda egin dezake mikrobinean. Hola? Eta hause, sartuko dugu mikrobinean 10 minutu atope, tapatuta. Kapeluzan edo film, plastiko filmarekin edo... Bueno, mikroan egon da albertzinea eta ikusi nola dagoen. Orduan, orain, zurituko dugu pixka, zurituko dago. Bueno, ja, zuritu dugu, albertzinea, ba, botako dugu, robotan. Hor da, baratxuria, limoizukua, gatza, oliba, berginestra, olioa, tantxa bat, hola, eta sesamo pasta, tajin. Eta hau dena txikituko dugu.